Orain esaldi predikatiboa esplikatuko dizuet. Hemen jarri dizkizuet klasean ikusitako perpausak, Quintus Marcum bidet, Marcus Puellan pulsat, hau guztiak itzuli egin ditugu klasean. Baina, bat itzuliko dugu, adibidez hirugarrena, bai? Repasatuko dugu honen itzulpena. Marcus me pulsat, honen itzulpena izango dugu. Marcusek me hori idatziko dugu, naiz eta euskeraz beharrezkoa ez izan, honen itzulpena, ni pulsat jotzen nau. Bueno, ikus dezagun ze egitura daukagun hemen, ez? Lehenengo euskeraz. Marcusek, hemen daukagu nor kasua, nork kasua da, sujetua dalako, latinez bezala. Ni ez dago idatzita, ulertu egiten dugu, baina hau izango zen nor kasua. Eta azkenik, jotzen nau, aditza. Hau da, nork kasua baldin badago, daukagun lehenengo hitza sujetuaren funtzioa betetzen du, kasu honetan nork kasua osagarri zuzena adierazten du, eta aditza berdin. Bueno, hemen atera egin dudan eskema aplikatu daiteke ditugun perpausa guztietan. Hau da, lehenengo hitza edo lehenengo bikotea azkeneko esaldien bai, sujetoa da, tartekoa osagarri zuzena, eta azkena da aditza. Hemen, kontutan hartu behar duguna orduan, da dato berri bezala, zutabe honetan bildu egiten diren hitzak denek daukate amankomun izatea osagarri zuzenak. Latinez, osagarri zuzenak forma jakin batean etorri behar du. Osagarri zuzen guztiak izan behar dira akusatiboak. Hau da, dato berri bat. Horrela ditzen dira. Osagarri zuzenaren funtzioa betetzen duten hitzaren forma akusatiboa ditzen zaio. Orduan, akusatiboaren alderdi nabarmenena da. Alde batetik ditugula bi bukaera eta am, hauek erabiliko ditugu hitzaren generoaren arabera, hau da, da maskulino eta am da femeninoa. Beste aldetik, ikus dezakegu dauzkagula emete, eam, eum eta beste hauek dira baliabide lexikoak osagarri zuzenak edo akusatiboak sortzeko. Eta bukatzeko ondorio bat bezala edo esaldi perpausa hauetan ikusten ditugun aditzak bidet, pulsat, interrogat, audit eta berberat dira aditz predikatiboak. Orain arte izan aditza landu egin dugu, baina orain beste aditz mota atera egin zaizkigu predikatiboak hain zuzen ere.